Nire izena Itziber Kortazar da eta Debabarreneko Garapen Ekonomikorako Agentzian Garapen Jasangarriko Departamenduan dihardut. Egunero garapen iraunkorraren alde gure departamentutik hainbat proiektu kudeatzen ditugu. Mugikortasuna, energia, sensibilizazioa eta honen barnen dago Deba Ibaia Bizigura proiektua. Bizigura proiektu honetan dauzkagu hiru lan ildo, baina herritarrei edo herritarrek parte hartzen duten lan ildo hori aipatzea gustatuko litzaidake. Proiektu hori Ibai Lagun da eta nahi ditugu ibaiaren aldeko herritar aktiboak sustatzea. Horrekin egin duguna da ibaiaren garbiketa batzuk eta espezie inbaditzaileen identifikazioa. Iraganera etorkizunera begira ere hainbat proiektu dauzkagu. Bestalde, administrazioarekin ere lan egiten ditugu eta lurraldean ikusten diren planifikazio edo exekuzio proiektuak ere baditugu. Nire laguntza deia egingo nieke eskumenak dituzten erakundeei, zer orain gauden egoera ikusita oso garrantzitsua da erakunde guztien elkarlana proiektuak aurrera bideratu ahal izateko. Eta bestalde, herritarrei egingo nieke ere deialdia, gure Ibai Lagun hori hobetzeko eta gehien bat ibaiari bizkarra ez emoteko. Nik dei honi ipiniko nioke Mikel Laboaren gure bazterrak abestiaren doinua. Azkenean ibaiak dira guk bizi izan ditugun bazterrak. Ikusten baditugu herri guztiak ibaien inguruan dago daude. Maite ditut geure bazterrak, lanbroak ezkutatzen dituenean.